helduak, uste handikuak gure herriaz. Goiz eta arrats, berriketan gure herriaz. Nik ere nahi nituzke, halako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer diren, kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia, nun nahikoak diren goiena. Sasi guztien gainetik dabiltza egan. Inork ez zidan esan, euskaldun izatia zein nekezadan. Hobe nuela hautatzia, munduko hiritar izatia. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia hain jubian denari. Zainu maite duzun hori. Hala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan. Elkar bizitza jokuan, eta zu berriz bertso txikietan. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia zainu maite duzun hori. Kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia hain jubian denari. Zainu maite duzun hori, zainu gorroto duzun hori, zainu maite duzun hori. Beno, Gabon, ondorengo abestia kilometroetako irekira ekitaldian eskaini genuen, baina besteak beste eguraldiagatik etzen nahi bezala atera, eta arantza hori kentza aldera gaur berriz abestuko du. Ooh. 「せな
gosaria, eta gu baporera goizetik igota. Hosi, hosila da gosaria, eta gu baporera goizetik igota. Aldiz aituagatik jabetasuna berega, herria txikota oiugartsua, egino zen herriak entzun dezan. Herria txikota oiugartsua, egino zen herriak entzun dezan. Herria txikota oiugartsua, egino zen herriak entzun dezan.
eta ongi etorri Herribileko edizio berri hontara. Aurtengoa gainea berezi izango da, ze 10garrena da. Eta 10garren urte hurren hori ospatzeko, hainbat herriko talde etorri zaizkigu. Hemen ongoia, UH taldea, Arribil, Talaimendi, Musika Eskola, Herrikotxia, Salatxo Abesbatza eta Ikastolako Antzerki taldea. Hau ez gain, 10 urte hauetako ibilbidea gogoratu arazteko, oroimenaren kutxa iriki deu, eta hainbat bideo prestatu izkizuegu. Bat, sarreran ikusi dezuen hori izan da. Eta bueno, gutxiago hitz egin da ekitaldiakin segituko dugu. Oain sartuko janak, Arribil eta Musika Eskola izango ja. Ondo pasa, emanaldin? Ikusi, entzun eta gozatu.
Bakaio jale, zeita bostira, maika... Jo, Jon, kanta gehiatu zaike, Kantako letra hori asmatuzunare... Ba, motel, bat izango letra esmatu nere. Dios te salve, bakaio jale, zeita bosta maika, odolkik ez bada Bueno, ja, nahi zuna, lukainka. gero horratzen bak ez deitzen itzengo deu eta analizatuko deu letrak zezan nahi duen da hori da nagoain, jaialdin zentratuko gea, bale? Segidan datu zenak ikastolako antzerki taldekoak izango ja. Esan beharra dago, aurreneko aldia dela, antzerki taldekok herribilen parte hartzeuela, alegeia amateurra dia, así que denak atentoengo gea berze moziteuen. Gero baita ere, Arribil, Uhaltx taldea eta beste bideo bat izango zue. Guazen ba. I got this feeling on that summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I love it. I don't care. Threw your stuff into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. Hola, histori poli bat kontatzen izan dute eta hausen pentsatu. Gogo estatzeko? Gogo estatu? Zualtzea, Josepa. Inongo alotan. Aizu, kontatu edo ikusle izan. Xabierrena? Bai, hone asko uste ez. Xabierrek lagun asko zituen eta beti ukarri laguntzen zieten. Bueno, es triste, Jaro. Guk laguneko dizku goiak prestatzen. Ez da horrela, gainera ez dakigu zer proba garriko duzten. Diego Laza. Azkari batek zatik delako eta bekin probatzen. Bai, nik hori zuera mugiko, Benetan, lagunko dira zuko ez da lagun. Bai, benetan lagunak ziren ez da gogo? Bai, hala, azte guztian egon ziren lagunak Xabierri laguntzen. Astean pasatu eta Xabier zireztura guazen proba egitera. 3 pertsona aurkeztu ziren proba egitera, eta begira zer gertatu zen. Ondo, 3 froga egingo ditugu. Eta hobeto egiten dituena, pelikula egiteko aukeratua izango da. Leheneko froga honetan, aukorazio ongi esan behar duzu. Minutu da pasio musikateko. Grabatzen hasiko gea. Aurreneko Xabier. 3, 2, 1. Gerra kadara Ondo, urrengoa bezalez. Aurrera Mikel. Ondo. Aurrera Doni. Gilkerra kadara gogorra ditu. Gogorra kakerak begiak ditu. Gilkerra galdea berdea ditu. Urrengoan ez. Bigarrengo froga honetan, kanta esan jarriko dizugu eta zuek kanta egin beharko duzue.
Hola, lagunduko diozu? Kabila poco, chaval. Ra. Dantzateko prest? Kanista. Zuetako batzuek ondo, baina beste bat ez zaiazko gustatu. Urrengo probarekin jarri. Hirugarreko proba honetarako aktore samua kontratu dugu. Zuekin oskar? Bueno, gero hitzekin dugu. Beretan, hobetek bertzena bat azaztu behar dugu. Zer egiten duzu orainik hemen? Orain txatera da azkenengo diligentzia. Ez, zuk izan duzu azkenengo aukera. Ederki, guazin ba, gure arazoa, behingoz konpontzea. Eta orduan zer egiten duzu orainik hemen, azkenengo diligentzia ahorita ateratzen da. No te rías de mí, güey. Si no vas a tener problemas conmigo. Ederki, guazen makurara sortingoz konpontzera.
azkenengo diligentzia orain txateratzen da, eta ez dakit zer egiten duzun orain kemen. Zer egiten dudan? Ba, aktore izateko proba bat egiten. Tonto, ikusio horrenetan. Ei, Joni, zure azkenengo aukera izango da. Egia da, esena. Juan, errenetan zure doni, sobera gode. Tu eres tonto, pero haces. Hori lehen esan dezula, orain guazen. Egia da, zentu batzizai da. Bai, hemen txegoaz. Juan. Oh my god. Konporta gomengo zure arazoa. Bueno, hori, konporta gomengo zure osoa. Rozen tira, Mira, chaval, estoy cantando. Mira, pinche perro que tienes que estar en el suelo. Bueno, monstruo.
Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Berriz ikusi beharko dugu beigi zena auzoan. Berriro ere ez da faltako tapuza harrikakoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan. Baratzeko pikuak irutsorten ditu, dantzan dabilen horrek hankak arinditu. Hankak arinak eta buru arinago,
Hoi antzarboza. Earkia bestego, Bai, zaiatu gata, ondo zemerko. Hoi bai, nik enun nahi ezer ezan, baina hor nik sostenidon bat fai bat ikusia. Bai, ez esatekik. Ez da ezer ulertzen musikatal da. Nola ez ez? Ni urtetan ibili nahi ze musika eskolan hor amaiak egin, eta ni izan naizenak egin hemen. Sí, con lo que tú has sido. Eso te voy. Bueno, nahizuna. Oain, hemen, jakin dezazuela, etzaigula asko gehatzen emanaldiakin amaitzeko, Beraz, aprobetxatu gehatzeian zaio apur hauek. Venga, segitingo da. Aurra.
hartzera noa, ta ez da dantzari bakarra, izango alda eragileak, nahi luken bezin azkarra. Euskal dantzataz hasi eskero, orion badago arra, hainbeste urtetan talde gehiagok erakutsi du indarra. Beren ekintzai esker herrian piztu nahia edo beharra. Lehen baziren ta orain badaude dantzariak barra. Lan isilean ari den hori, aipatzea ez da txarra, noiz behin bada ere jaso dezaten, gudenon txalo zaparra. Arri biletik herri bilera, pausoa ematen aurrena, soka dantzaren modura gero, denok bilduz elkarrena. Aurtengo festa, urte azkeneko festa hau izen, dedin izugarriena, erronka hartu duen bakoitzak, hemen uztu du barrena. Talde batzuetan ikusi da preparatzen nabarmena. Beste batzuok azken unean justu harrapatu trena. Aurkezleen ikutu sutilean, aginduetan barrena, ezan daiteke asko eginda, hau bai da amargarrena.
1000 litro zerbeza, 100 kilo maionesa, hau da hau diru erreza. Kilometrotan nere tabernan, ibiliko da jendetza. Haze dirua eingo dedana, deklaratu gabe beza, deklaratu gabe beza. Laguntzaren eske, bai etorri ziran laiste, ta eman nien hainbeste. Nere tabernan ate aurrean, baliaren atzean triste. Nahiago nuke ebizaparrak harrapauko balituzte, harrapauko balituzte. Danak egarriz antxika, saltokata irrintzika, ala nago iritzita. Negozioa egin behar dut, behin eguna iritsita. Ateak jarri zabal-zabalik, eta komunak itxita. Eta komunak itxita. Arrautzak neuzkan kiloka, patata zakuak sorta, gaur balia bat ate joka. Fakturak ere iritsi dira, estutzen ari da soka. Negozioak ondua jodu, eta herria txikota. Eta herria txikota. Tabladu zar, tabladu berri, ez zidaten nahi nuen neurrikua jarri. Urtian saltzen ditut 10.000 disko, danak nerekin daude dantzarako listo, orion inorreztan ni baino artisto, baina hemen baten bat ibili da listo. Tabladu zar, tabladu berri, nahi didaten nahi nuen neurrikua jarri. Danek tratatzen naute eroi baten gixan, ilea jangoiko txiki bat naiz trikitixan, alturetan naiz eta ibili bizitzan, erortzeko gaurraina bildur ez dut izan. Tabladu zar, tabladu berri,
ez didaten nahi nuen neurrikua jarri. Iker Gurru manager hartu nun propio, baina bere lanakin enaiz asko fio. Tabladuari berak ameto eman dio, ari danak txikiak iruitzen zaizkio. Tabladu zar, tabladu berri, ez didaten nahi nuen neurrikua jarri. Tabladu zar, tabladu berri, ez didaten nahi nuen neurrikua jarri. Lepazaina ibili det ila lertua, eta barrena ustutzen egon behartua. Nola bai salbatu det gaurko kontzertua, aio eta barkatu gaski ulertua. Tabladu zar, tabladu berri, ez didaten nahi nuen neurrikua jarri. Tabladu berri, ez didaten nahi nuen neurrikua jarri. Kilometroak datoztieta, ez dizute eman nahi lata. Irrifatxo bat hartu idazu, hiru bakarrik dirata. Hiru sarrera kaskar hoiekin, egin aldi dazu marmar. Kanbillorikan ez daukateta, ekarrizki dazu 10. Kilometroak badatoz eta, haupa herria txikota, eroz ezazu, ibiltxo bat, diru premia dagota. Beti eskean, beti gustora, beti pozik, beti alai. Zuek premia latza dezute, ta arpegila ere bai. Kilometroak etorri diata, herriata auzolana, eroz ezazu irrifatxo bat, hause datok hauko dana. Hori omen da tokatzen dana, ez da egila aizue, ni hemen topatuta loteria zuei tokatu zaizue. Kilometruak datoz dieta, dirua behar dugu auro. Boletotxo bat erozizazu, ta 60.000 euro. Azkar etortzen zerate baina, ez zerate joaten aixe. Zuek beti hor, beti eoskor, mutilo jabe zelaxe. Kilometroak badatoz eta, balbidau boztiru, eroz ezazu, batxo bat, badezuta nahiko diru. Kukuarritik perre txikutan, ibili naiz handik zehar, boletusikan ez det hartzen da,
boletoak hartu behar. Kilometroak etorriata animatu Josemai. Herri fatxo bat erostezazu, beste lanai badezu bi. Goiko kalera nijua, aio danak ara goazen. Ez dago eta oso erresa zuei koloriak ateratzen.
pasando dana, oin bai, oain iritsi gea ekitaldian amaiera. Alare, ez euki presa ikanta ezantza, zebindikan azkeneko kanta falta da. Horretarako, taldea deituko ditugu banamana eta sart daitezela. Hasteko, Watch taldea! Txalo bero bat. A ber, Watch taldea. hemen. Herrikotxia! Bakoitza berritmon. Ikastolako antzerki taldea. Sartu. Talai mendi. Hemen. Eta arribil, barkatu. Eta baitare, honea ezin du batea, baina ere bai, honea ezin du batea, baina txalo bero bat, salatxo bez batzai eta musika eskolai. Bueno, eta azto aurretik ohartxo bat. Goatu bukaeran, irteran bi otarra ukiko dituzuela, eta beraz, borondatia bota nahi dunak. Hoi da, azkenen, gaurko ikuskizunaz gozabatu baldin bazue azkeneako, bakoitzue bildurik gabe, borondatia eman, eta ber, hemendikan urte batzuta, 20. urte horon aspatzen hemen eutekan. Eta bain, ohitura dan bezala, ator.
izan da nagorkoz. Mila esker etorri zeaten guztioi eta parte hartu dezuen denoi. Eskerrik asko eta hurrengo urte arte. Aio!